Pako Aristi idazleak liburu berri argitaratu du Erein argitaletxearen eskutik. Maitatu zure egunak izenburua du eta gaur saloan daukagu hura aurkezteko. Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Eta ongi etorri. Bai, eskerrik asko. Orduan atera berria lana. Bai, duela gutxi atera da eta aurkezpena egin nuen eta elkarrizketa batzuk eta egin behar izan dituen. Beti bezala pereza eman zidan hori egiteak, ze idaztea da zu etxean zaudelarik, zure ideia eta horiei forma ematea, baina gero ja liburu ateratzen duzunean, orduan ja sortzen da liburu hori horren promozio mundu bat eta hori jetza eta hainbeste gustatzen. Gauza badazuk idaztea eta bestea da idatzi duzuna esplikatzea. Eta, bueno, ez da beti erraza izaten esplikatzea zer egin duzun eta poesiaren kasuan zailagoa. Baina zure kasuan gainera kazetaria zara. Bai, kazetaria naiz, orduan zautzen dut pixka kazetarien logika ere, eta egoten dira kazetari nobleak eta interesatuak eta saiatuak, eta egoten dira kazetari alferrontziak, gogo handirik gabe elkarrizketatzen zaituztenak, eta hola, bueno, orduan, toreatzen jakin behar biekin, ezta? San Ferminen atarian gaude, eta, bueno, toreatu egin behar. Beno, momentuz hori, zure lanari dagokionez, bizitzari buruzkoa da, ere izenburuak deskribatzen du pixka bat. Bai, maitatu zure egunak, esan nahi du ez bakarrik egunak, maitatu bizi duzun egun hori bizi modu konstiente batean, batez ere hori esan nahi du. Ze jendea nik ikusten dut bizi dela nahiko modu automatikoan, piloto automatikoa jarrita bezala. Eguna esnatzen denetik, ja egin beharreko gauzen zerrenda guztia dauka, ordutegi bat, eta esaten du jendeak iritsi ezinik nabil, ez naiz iristen, eta bar. Eta askotan sentsazioa izaten da eguna bukatzen denean, baina nik gaur zer egin dut gaurko egun honetan. Zerbait interesantea egin dut, zerbait polita, zerbait hola bitxia, aportatu dit zerbait, nik aportatu diot beste inori zerbait, eta rekuento hori egiten duzunean, askotan da sentsazioa ez beste egun bat joan da, piperrik eta gatzi gabe. Eta, da pixkat horren aurkako aldarri bat edo, izenburua maitatu zure eguna, izan zaitez kontziente bizitzaren egun horretaz, eta beste intensitate batekin edo, bizi. Eta hau horrela planteatzen dut, nik nire poesia beti bizitzarekin lotu dalako asko. Badira poeta batzuek filosofikoagoak edo mistikoagoak edo gehiago ideien munduan eta ibiltzen direnak, niri beti gustatu izan zait eguneroko bizitzara ekarri eta eguneroko detaile txikitatik sortzea poemak, ez alderantziz. Baina nahiko gai sakona eta filosofikoa da. Bai, baita ere, aukera ematen duelako, ematean detaile txiki batek ematen dizu aukera sakontzeko ideia baten inguruan eta poema batean adibidez esaten dut, eguzkia ateratzen ikusi dut, nire bizitzan lehenengo aldiz. Etzen lehen aldia, baina bai, kontzientzia batekin ikusten nuela eguzkia ateratzen itsasoaren azpitik, eta, bueno, testu xume bat egiten dut horretaz, eta gogoeta bat egiten dut poema horretan. Nik ikusi dudan hau idatzi beharra dago, edo ikusita aski zait, eta idatzi beharrik gabe hau disfrutatzea ja nahikoa da niretzat. Eta horrek planteatzen du beste gai bat, eta gaia da, zergatik idatzi behar dut nire esperientzia guztia? Zergatik dago idatzi beharra? Ze askotan idaztea bera bihurtzen da alako pantalla bat, mundua ikusteko edo ulertzeko momentuan. Orduan ez da posible munduarekin harreman zuzen bat edukitzea. Hitzen bitartekorik gabe. Eta bueno, holako gaiak joaten dira sortzen poemetan, eta zuk botatzen dituzu, alako ideia batzuk, pildora batzuk, hemenka, sentsazioak, eta gero irakurleak berak osatu dezan. Bai, bakoitzak bere hausnarketa egiteko. Bai, osatu dezan, nahi baldin badu, edo kitzikatzen baldin badu, nik jarri dudan aipamen horrek. Askotan, irakurlea ere, pixka bat, kilimatu egin behar da. Eta hori jartzen dituzu alako. Gauza batzuek, lortzen den edo ez, kilima hori, hori ja, ez dugu jakiten. Eta olerki liburu honen kasuan, izan alzen adibidez egun senti horrek eragindako hau izan alda horren emaitza edo zer bultzatu zizun liburu hau sortzera? Bai, egun senti askok
Batez ere izan zen, bizitzaren momentu batean, lehen oso gautxorian nintzen, oso gautiarra. Eta une batean ikusi nuen gaueko energia hori, pixkat energia iluna zela, energia melankoliko bat, eta hola. Eta momentu batean hasi nintzen, goizean goiz jaikitzen. Esan, jaiki ingo naiz, eguzkia ateatzen denean, persianak zabalik utzi eta esnatu, jaiki ingo naiz, hobetik altxa. Eta hasi nintzen itxasertzean ibiltzen, eta goizetan asko, eta konturatu nintzen askoz energia positiboagoa zela goizeko hori, energia hobea, zan energia garbi bat, energia sano bat. Eta inspiratzen ninduen baita ere, libreta batekin, guten nintzen eta joaten naiz oraindik ere, eta ideia pila bat etortzen zaizkit goizetako paseo horietan. Poemak idazteko, artikuluak idazteko, zutabeak idazteko. Eta beti, egun askotan itzultzen ez etxera ideia horiek apuntaturik, eta gero etxean ja luzatu egiten ditut, garatu egiten ditut. Eta poemari hau sortu da olako paseo askotatik, eta poema asko nezkoan, liburuan baldin badaude 62 poema, nik bikoitza edo pasan eukan idatzia, 141 poema neuzkan, eta esan nuen, honekin zer egingo dut ezberdinak zeuden. Urte askotako poemak nola ziren, orduan zegoen poema batetik bestera aldeak ikusten ziren, orduan saiatu naiz ateratzen harremana zuen poema multzo bat, gorputz, koesio, koherente bat osaz ezan, eta beste guztia bota egin ditut, 70 poema bota egin ditut zakarrauntzira, eta hauekin usatu nuen liburua. Besteak soberan ezkoan. Orduan birziklatu egin dituzu ere ideiak. Bai, aukeratu batez ere, aukeratu, idaztea ere aukeratzea izaten da, eta ni uste idazle oro ibiltzen dela aukeratzen beti bere testuen artean. Ez dugu idatzitako guztia argitaratzen, ezinezkoa da, idazten dugun guztia ez da ona. Argitaratzen duguna ere askotan ez da ona izaten, baina argitaratu arte irakurleari bere eskuetan utzi arte, ez dakizu ona den edo ez zaila da antzematen zuk barrutik horren kalidadean olakoa den. Gutxieneko konfiantza bat badaukazu zure kriterio estetik horretan, eta, espero duzu irakurle batzuek horrekin bat egitea edo iristea, ezta. Orduan, idaztea da hortxe jardun materia horrekin eta gero aukeratu. Eta batez ere, gorputz koherente bat, poema bilduma bat egitea, poema ezberdinekin, niz nau betetzen, badira olako liburuak ere, beste aukera estetikoa. Ni nahiago dut gorputz edo korpus bat edukitzea poema guztiak. Eta hala ere gogorra alda aukerak eta hori egitea? Bai, gogorra da. Ze lehen aukeran salbatzen dituzu poema asko, eta gero horrengo aukeraldian, ikustezu poema batzuek galdu dutela, idatzi zenituenean, iruditzen zitzaizun distira bat zeukatela. Eta handik xilatera ikusten duzu, poema hau hila dago, poema honek ez dauka distirarik, ez dauka espresibitaterik, ez da iristen nigana, ez di kolperik ematen. Eta horren, ikustezu kentzeko modukoa dela. Nik ez dut kentzeko inongo arazoerik, baina pena ematen du idatzi zenituelako eta momentu horretan ideia hori oso ona iritu zitzaizulako, gero ikusten duzu hila dagoela, eta ematean da zeure buruarekin jardutea eta zeure burua konbentzitzea. Ematean da zure burua konbentzitu, liburu hau ondo dago, liburu honek merezi du aurkeztea jendearen aurrean. Ez da broma liburu bat aurkeztea jendearen aurrean, guri errespetu handia ematen digu. Badirudi, 20 liburu atea dituzunean, berdin zaizula, beste bat gehiago atet, baina ez beti ematen du, errespetu handia. Aizara, materia literario bat, agertzen eta materia existentzial bat, nire bizitza une honetan nola ari den, gertatzen, hori dena gutxi asko jasoa egoten da, testuetan. Hori ari zara gertzen jendearen aurrean, jendeak erosi egiten du, ordaindu egiten du horrengatik. Eta ordaindu eta gero, ikusten baldin badu, hau da kakazarra, ze gauza, txatxarra egin duen Pako Aristik. Horren jende horrentzat, ofensa bada eta dirua galdu egin du. Nuzan guk respetu handiz hartzen dugu liburat argitaratzeko momentua, eta aurretik buelta asko ematen dizkigu horregatik. Eta aldi berean, hau ere oso sakona da, azkenean zure nortasunaren eta zure bizitzaren zati bat erosten ari direlako. Bai, da alako tratu bat bezala, nik
ondorio batzuek atera ditut testu horietan, eta orduan jende batek identifikazioa sentitzen duenak nerekin, nire bilbidarekin, ni ikusi nagoenak, edo hemen, edo nire gauzak irakurri, eta jende horre senti ezake interesa, bai, Pako Aristi, bai, irakurri nioan gauza bat politia, eta haber liburu honetan ere, politia ematen dean, eta azken batean identifikazioa sortzen da, eta orduan arrisku bat hartzen du jendea, erosi egingo dut, 14 euro balio du. Inbertsio txiki bat egiten du, liburu batean. Eta harreman polita ondo ateatzen denean, eta jendeari gustatzen zaionean, da munduko harremanik politena, kontu zibili beharrekoa. Eta lehen aipatu duzun kohesio horri dagokionez, hala ere egitura bat aldauka liburuak edo? Bai, egitura bat, ni naiz poema guztiak libre ustearen aldekoa liburuan. Tori, hor daude 62 poemak, zuk egin nahi duzuna horrekin. Baina argitaletxean eta esan ohi digute irakurleari lagundu egiten diola atal batzuetan zehaztea edo poemario oso bat, ezta? Eta orduan 5 atal sortu nituen, gaiaren arabera edo antolatuta dauden 5 atal, pixka bat bereizteko, gai bat, beste bat, nahiz eta gero nahasiak dauden, poema batzuk jo bat daude, atal batean egon behar luketenak daude beste atal batera, konplizidade joku bat bezala, baina hori da gauza funtzionala. Novelak gehienak ere ataletan daude, bai zenbakiak edo bai izenburutxo batzuekin, ataletan, gero azpi atal horiek ere daude, igual 2 edo 3 atal nagusitan bilduak, egitura bat, eta hori, poema liburu honi ere, eta beste ere, nik beti eman diet, egitura bat, atalez atal, eta hori da irakurlari laguntzeko modu bat edo. Baina ez da idea txarra ere, ustea liburu antolatu gabe bat esan dezagu, liburu basati bat, tori, hor dazkoazularo poema. Nahastuak daude eta zuk aurkitu zure gustoko piezak. Hori ere politia da, hurrengoan igual egingo dut horrelako liburu bat, antolatu gabea, ikusiko du. Poesia genero minoritarioa da, eta horrek adibidez lagundu egiten aldu irakurlearekin liburua irakurtzen duten pertsona horiekin harreman estu bat sortzea, ze azkenean poesiara jotzen duenak da gustokoa duelako eta... Bai, Juan Ramón Jiménezek esaten zuen esaldi politia esan zuen, bai, poesiak beti izango du nola zen, ez duko guan, minoria... Bai, poesia beti izango ditu minoria ikaragarriak, grandes minorias, esaten zuen, bromadan, ez? Eta, bai, azken batean, minoria, maioria kontu ere hori, pixka bat sailkapen merkantilista bada. Modan jarritzen dola urte batzuk, nobeletan, batez ere, espainol da inglesezko nobeletan, eta jartzia, 120.000 ale salduak, 2 milioi ale salduak, bestsellerra munduan, 40 milioi ale salduak. Zifrak, eta da gauza merkantilista bat, pentsatzea asko saldu delako nobelari oso dela, eta nik ere erosi egin behar duela. Orduan, poesia esaten da, gutxi saltzen da, bai, zifra aldetik eta gutxi saltzen da, baina horrek ez dio kentzen, bere kalidade bat izatea lanak, eta hori irakurtzen duten irakurle horiek ere, irakurle kualifikatuak izatea. Gero Nobel saridun batzuk ere poetak badaude, eta bere herrian oso maitatuak direnak, Ginei, irlandesa adibidez, Szymborska, poloniarra. Horiek Irlandan eta Polonian poeta horiek oso maitatuak ziren, Nobela eman aurtik eta ondoren ere bai. Euskal Herrian ez dago alako tradiziorik poesia maitatzeko, poesia edatzeko. Hemen poesia gehien bat kantuaren bidez ezagutu izan da, hori bai, hemengo kantari eta talde askok musikatu dituzte euskal poetak, eta jendeak igual euskal poesia ezagutzen du, entzun da, kantuan letrak entzun da, baina jakin gabe, hori euskal poeta baten kantua denik. Joxan Hartze hilda orain dela gutxi eta jende asko betzekien, txoria txori eta beste kantu asko Hartzeren zirenik. Orduan Hartzeren poesia ezagutzen zuten, baina kantua bihurtua zelako jakin gabe. Orduan, nik esan nahi dut, errespeto guztia merezi du, gauza minoritario batek ere. Beti ere gauza gehiago, beti egilitezke politika kultural baten aldetik gauza gehiago poesiaren alde. Antolatu litezke gauza
politak, poesia pixka zabaltzeko, ikuskizunak, eta nik ikuskizunak egin izan ditut nire poesia liburuekin. Eta somatu izan dut udaletxe askoren aldetik interes falta bat poesia emankizun horiek beren herrian programatzeko. Programatzen da gauzaik erraxena. Zerbeza festa, ardoaren festa, sagardoaren asteburua, txakolinaren festa, ez daki zeren txuletaren festa, errazena, gauza populistenak antolatzen dituzte, eta gero poesia emanaldi polit bat, bere musikarekin eta bar, eta hor ez dute interesi aurkitzen eta ez dute arriskatu nahi izaten edo. Eta hori bai somatu dut, promozio falta bat udaletxeen aldetik, Euskal Herrian. Zu nola hasi zinen olerkigintzarekin eleberriak ere landu egin dituzulako? Bai, nik lehenengo eleberria egiten hasi nintzen. Bai. Eta poesiara berandu sartu nintzen. 35, 40 urte inguruan hasi nintzen poesiari errespetu handia nion. Poesia bada hizkuntza, pixka bat hizkuntza sakratu moduko bat bada, poesia beste genero guztien aldean oso diferentea da. Da hitz sorta bat elkarren ondoan efekto bat lortzen duena. Ez da esplikatiboa. Prosa da gauza esplikatiboa, dipuin bat, bastentzea kontatzen. Halako baserrietan egun sentia hasi zenean, ikusi zuten auto bat etorri zela, ez dakiz novela, prosa, esplikatiboa. Poesia ez, poesia da sentsazioak, inpresioak, sentimentuak, txinpartzak, horiek agertzea esaldi laburretan eta poesia laburra izaten da, holakoa izaten da poesia edo horri bat eta erdi. Da beste lenguaje estilo bat, eta nik beti errespeto handia nion, ez nekielako nik gauza oten nintzen hori idazteko. Eta bueno, gero oso hartu egin nintzen eta berandu hasi nintzen dena den. Zerbait hasten dudanean nahiko zera naiz, jarraitzea gustatzen zait edo. Eta hau azkenean iritsi naiz 6. poesia liburua idaztera, hau da. 22 urtetan idatzi dut 6. poesia liburua. Eta zein esango zenuke dela zure poesiaren berezitasuna? Zaila da, nik hori izatea zaila da. Baina Koldo Izagirrek egin zuen 20. mendeko euskal poesiaren bilduma, 40 liburu euska atea zituen, 40 poetaren antologiak, Susan, eta ni ere hor sartu ninduen. Eta horren, liburuzka bakoitzan sarreran egin zuen alako azterketa txiki bat poeta horrena, ezta. Eta beak nitaz esaten zuen eguneroko gauzekin poesia egiten artista naizela, eta nire poemak askotan direla ipuin laburrak edo hiperlaburra bezala edo gidoi laburrak balira bezala, oso prosaikoa dela, nire poesia narratiboa dela, historiotxo txikia kontatuz bezala, baina magia duela. Lortzen dudala poesia egitea, eta ez prosa, beagolako zerbait. Zaten zuen, orduan, igual hori izan liteke ezaugarri bat. Eguneroko gauzetatik, eta oso gauza normala direnetatik, hori gaindituko duen ideia bat sortzea, indar metaforik hori sortzea elementu batetik, agian. Eta sortzerakoan, alduzu sistemaren bat edo liburu edo lan bakoitzak berezia da, ez dakit? Gehien erabiltzen doan sistema da, etortzen zaidan lehen esaldia apuntatu, eta utzi. Eta ni badakit esaldi horrek gero jarraipena izango dela. Nire maila egoten da papertxoz beteta, eta papertxo bakoitzean dago esaldi bat edo bi, eta hori da poemaren hasiera. Eta ni badakit hori hasiera dela. Gero, hor bilduta dagoen ideia desarrollatu egingo dut poema batean. Eta batzuetan desarrollatuko dut eta bestetan ez. Ez denean ez sortzen bota egiten dut, baina nik usten dut lehen esaldi horretatik ja poema idatzia dagoela. Kontua da, gero, zuk osatzea, poema hori zein den antzematea. Poema horrek igual dauzka 8 lerro. Zuk behar bada idatziko dituzu 26 lerro. Eta gero irakurtzen zuenan, ikusten duzu, errepikatzen nahi zarela gauza batzuk, hemen esplikatua daudenak hemen berriro hori ari zarela hueltak arun, ingozu moztu eta moztu, 8 lerroietan utzi arte. Orduan, niri gehiena hori kostatzen zait. Antzematea, poemaren berezko gorputza zein dan. Ez idaztea gilegi. Eta nik teknika horrekin idazten dut. Baina lehen esaldi askotan etortzen zait ja egina, goitik. Esan hori bezala eta lehen esaldia,
zapa. Beti eraman behar du libreta bat eta boligrafoa. Ez baldin badukat igual idazten dut hemen galtzetan. Lehen esaldi hori galtzen baldin badut, ondorengoa ere galdua dago. Eta beti ibiltzen naiz, esaldi bat, edo kamisetan, ez baldin badago. Paperi, behin idatzi nuen poema oso bat, kamiseta batian, holaxe, idatzi nuen. Ez neukalako paperik, eta etxera joan eta garbira pasa nuen eta kamiseta lavadora, garbigailura. Jo, bestelaz gorde dezakezu, ez? Hor, horitzapen moduan. Bai, pensatu nuen polita zela kamiseta bezala ere, poema bat idatzea eukan kamiseta begira. Hori ez dago modan adioz. Kamisetetan jartzen dituzte, marrazki mota guztiak eta diseinu guztiak. Baina poema bat daraman kamisetarik ez da komerzializatu. Igual idea polita da, begira. Astea poema labur batzuek, estampatzen kamisetetan eta saltzen, zafereminetan adibidez. Eta planeatu gabekoa, fresko hor, ez? Ideiak... Bai, hori da, oin enpresario bat behar dut diru jarriko duena. Kamiseta horiek 1000-2000 ateatzeko. Seguraski egongo da baten bat ordainduko lukena. Bai, eta kukuxu-muxu horrela hasi zen, kamisetan diseinu egin hasi zen, eta gero pentsatzen enpresa bihurtu zen, ezta? Da, esan edut, poesia oso gauza malgua da eta formato asko har ditzake poesiak. Gauza bada poesia liburua, gero dago. Poesia, errezitaldia, gero kantua bihurtzen den poesia, kamisetan joan litekeen poesia. Egoak baki banizkion adibidez hartzek, serbileta batean irakurri zuen. Jatetxe batek Donostian, serbiletak atera zituen euskal poema laburrekin. Eta horietako batean inprimatu zuen, egoak baki banizkion. Gaizki izan dut hartzek ez, laboak. Hartzenen poemora inprimatu zuten serbileta batean, eta horren kafea dartzeakoan serbileta hura jartzen zizuten. Eta Mikel Laboak serbileta letu zuen poema hori. Eta galdetu zuen, poema honorena da, alakorena, horren joan zen ezagutzea hartze eta egin zuen kantua. Poesiak har dezake forma asko. Hori da sorkuntzak duen gauza ez? Ez dakizula noiz etorri daitekeen? Bai, etortzen da eta gero bere ibilbidea egiten du, eta batzutan luzea da ibilbide hori, bestetan laburragoa da, hori ez dago zure esku. Zu egiten duzuna da, zure sormena erakutsi jendeari. Herria, edo esango nuke, herriaren eskuetan utzi eta gero ja. Herri horrek, jende horrek bere sentiberatasunaren arabera, bere kezka artistiko, literario, politikoen arabera, hartuko du, obra hori edo ez du hartuko, edo horrela. Irakurleen aldetik zenolako erantzunak jaso dituzu zure ibilbidean? Onak, kritikak ere bai, depende, ibilbide luzea daramat, eta zuk une bakoitzan idazten duzuna izaten da, zure bizitzan gertatzen ari diren akontezimentu eta aldaketa batzuen ispilua izaten da. Horren arabera idazten duzu. Orduan, askotan irakurlek bat egiten dute zure evoluzio horrekin. Eta beste momentu batzutan igual urrun daude, zu esperimentatzen ari zaren hortatik. Eta horren arabera, izaten da harremana, baina harreman ona izaten da, jendeak gauza komentatzen dizkizu, eta gero korreo elektronikoa sortu zenetik, eta korreoz eta jendeak errazago idazten du korreoz, telefonoz deitu baino. Erosoagoa da idaztea, zegoela eta gustatu zen. Eta askotan, feedback edo esaten den hori harremana nik bota eta gero jasotzen duana, askotan, korreoan askotan jasotzen ditut jendearen gauzak esaten dizkidaten. Gauzak, normalean gauza onak esaten dizkizute. Gauza txarrak esateko dauzkana normalean ez da usartzen esaten. Eta urrundu egiten da, eta punto. Oso harrema polita. Zure lehenengo obra, 85ean kaleratu zenuen, eleberri bat izan zen. Eleberri bat izan zen, bai. Eta nola hasi zinen hori, idazten jalen olerkegintzari buruz galdetu dizut, baina orokorrean mundu honetan. Nik kazetaritza ikasten ari nintzen, eta beti gustatu izan zait kazetaritza, irakurtzea eta idaztea ere bai. Eta nik nahi nuen idazteko trebakuntza emango zidan karrera bat edo, eta ikusi nuen hurbilena kazetaritza izan zitekeela. Hor nahi nintzen kazetaritza ikasten eta baita ere ja kolaboratzen ari nintzen, garai hartako eginen gehigarri bat zetorren euskaraz da kolaboratzen nuenan, elkarrizketakin da hola, eta kolaborazio horietan ezagutu nuen historio bat.
Azpeitian urkatu zuten gizon bat duela urte asko, 100 urte pasa, eta haren historia jasoa zeukan bersolari batek, berso sorta batekin kontatzen zuen haren historia, eta liluratu nindun, eta horrekin egin nuen ere lehen novela. Historia hori, hiltzaile bat zen, bersolari bat zen, urkamena ikusi zuen, orduan elementu horiek hartu nituen, eta hor sortu nuen nire lehenengo novela. Eta neukan idazteko gogoa handia, prosa, zen prosa idatzi, folioak eta folioak, gogoan dut uda batean idatzi nuenik, novela hori kapo deitzen da. Uda batez idatzi nuen, Urrestilan gaztean nintzen, 18-19 urte ez neukan kotxerik, ez neukan dirurik garatonat ibiltzeko, herrian nengoen, eta hasi nintzen idazten novela hori, eta folioak eta folioak, 20, 30, 40, 60, 100 folio, 120, derrepente neukan maia olako folio pila bat, neukan, eta antzegoen novela idatzia. Ez nekin zen hori argitaratzeko moduko zerbait zen, edo borrio bat ote zen, orduan argitaletxera bidali, eta esan ziaten, ondo zegoela argitarateko zutela, eta hola, nire lehen liburua, horrela, ateratzen oso modu fresko eta naturalean. Orduan, zure pasioa bihurtu zen uda horretan, zure... Bai, nik koratzen naiz, bai. 85 zen, 85 argitaratu ditzen, eta 84, bai. Horretan, pasatu nuen egunero idatzi eta idatzi eta idatzi eta idatzi. Eta deskubritu nuen idea bat daukazunean eta etorria daukazunean horrek sortzen duen gozamena. Eta horre ematen dizun betetasuna. Nola zure barrutik ari den zerbait sortzen, jario bat dago, jario kreatibo bat. Eta ari zara sortzen testu bat, prosa, personaiak, elkarrizketak, deskribapenak, tensio uneak, suspense uneak, une erotikoak, hori guzti ari zara sortzen eta novela bat forma hartzen ari da. Sentitu nuen lilura handi bat, esan ze polita, ze ogibide polita den hau. Eta hemendik bizi ahalko banu, are ederragoa litzak ez zitzaidan gustatzen lan fijo bat eukitzea, goizero lanera joan beharra ordu bateako hori guztia gorroto nuen, inoiz ez dut aguantatu inok niri ordenak ematea. Inork esatea zer egin behar duan. Orduan, psikologikoki nik ez nuen balio lan fijo bat eukitzeko. Egunero 8:00 lan tokira joateko eta bar. Eta abiatu nintzen mundu hortan kazetaritza eta literaturan. Eta novela horrek izan zuen kritika ona eta asko saldu zen eta eman zidan indarra idazten jarraitzeko eta argitaletxeak erein argitaletxeak inatea nuen. Argitaletxeak ere konfiantza hartu zuen iregan, asko saldu zen novela. Eta hurrengo liburuak argitaratzeko ere, ja nolabait berme bat zeukan ereinek nirekin. Zanez, tipo honek saldu egiten du, ojo. Eta horrek erraztu egin zidan nolabait idazle profesional edo idaztetik bizitzen saiatzea, erraztu egin zidan. Eta hola jarraitu dut, geroztik urte hauetan, literaturan eta kazetaritzan bietan ibili naiz. Bi lurralde horietan egin dut lana, batzutan gehiago batean edo bestean, depende. Tipo honek saldu egiten du, hainbeste saltzen du ere gaztelerara itzule egin direla zure lanak. Bai, batzuek bai. Dana den, ez da Nikola hori ilusio handiakin bizi izan duan gauza bat. Itzulpenarenak ez du Euskal Herrian oso ondo funtzionatzen. Gure egoera politikoa dela eta oso menderatua gaude, kultura hegemoniko bat dago espainola eta gero frantsesa dago iparraldean. Eta kultura hegemoniko horiek zapaldu egiten dute euskal kultura. Eta orduan, euskaratik espainolera batez ere itzultzen diren liburuek oso ibilbide laburra. Hor aurkitzen dute horma bat eta ez dute gainditzen ahal kultura hegemonikoaren zapalkuntza hori. Eta ez du oso ondo funtzionatzen itzulpenak. Idazleek nahi izaten dute itzuliak egon, gero hortik, espainoletik beste hizkuntza batzuetara aukera legokelako itzultzeko eta sortze baldin bada. Inoiz ez dutela inoiz ilusio handirik egin, baina argitaletxeak egin izan du hori. Apustu hori eta liburu batzuek itzuli. Euskal Herrian, euskara ez dakiten, baino nola egiteko interesa eduki lezaken jende horri ere eskaintzeko gure obrak. Eta pixka bat alde hortatik egin du
argitaletxeak apustua. Eta itzulpen horiekin tartean, zenolako bilakaera izan duzula ikusten duzula 85 garren urte horretatik? Bilakaera, ez dakit, bilakaera estilistikoa handia. Ez dakit nork esaten zuen, Borgesek edo esaten zuen idazle bat, gazterik hasten den idazle bat, kasuan bezala, 20 urteekin hasi nintzen, idazle batek bi bizitza dauzkala hasten denean publikatzen eta gero 40 urteekin edo berriro jaiotzen dela. Alegia, estilo aldatu egiten da urteekin. Eta gaztetan nolabait egiten duzuna da, zuk dakizun guztia bota. Irakurreak dituzun gauza guztia goiek islatzen dituzu zure testuetan eta bar. Eta gero, 40 aurrea edo adinarekin hasten zara nolabait destilatzen gehiago gauzak eta zeure estilo propio baten bila, edo gauza berezi batzuen bila, eta aldatu. Gaztetan deno gara barrokoagoak edo ugoldetsuagoak, eta gero nolabait zintzen joaten zara, eta ja ez dizut denak balio, estilo guztiek ez dizute balio. Eta horra hasten zara aukera bat egiten, pixka bat, hau bai, hau ez, eta zeure bide propioa. Eta hor aldaketa estilistikoa gertatzen da. Eta hori konprobatzea oso erraza da, idazle bat hartzen baduzu, adin bat daukana, bere gaztetako liburu bat irakurri edo oingo bat, Atxagaren kasua adide, hartzen baduzu Atxagaren oingo liburu bat, eta hartzen baduzu ziutateaz idatzi zuenean, edo Etiopiako poema Ruperrek kantatzen zituenak, eta bar, denetan ikusten da. Eta nik ere, pensatzen dut, egin du aldaketa, beti ere sintetikotasunaren alde. Alegia, hitz gutxiagorekin gauza gehiago esatearen alde. Gaztetan berriz itzaizu inporta, zenbat hitz, zenbat idatzi, nahi duzu dena kontatu, brum, eta hasten zara kontatzen, eta beste. Eta gero ekonomia bilatzen duzu gehiago, eta esatzen duzu, erabili dezadan hizkuntza pixka bat txukunago, pixka bat zehatzago. Esan nahi dudana, hobeto esan dezadan. Eta laburketa bat edo dator alderdi estilistikotik. Zure ibilbide guztia hau kontutan izanik, ze nabarmenduko zenuke azkenengo liburu honetatik? Nabarmendu? Poesia liburu honetatik? Bai. Ez dakit seguru, ibilbide handia da. Begira, lehengoan egon zen pesatzen, hamarkada honetan lan desente egin dut, atera ditut hiru saiakera, independentziaren paperak, Benito Lertxundiri buruzko liburua eta Euskararen isobarak. 3 saiakera periodistiko, gero atera ditut 3 poesia liburu, Urari ostutako poemak, Arrotz eta Eder, eta hau, Maitatu zure egunak. 3 saiakera, 3 poesia liburu, eta gero aurrentzako 2 liburu atera ditut. Beraz, 8 liburu atera ditut, 10 honetan, 10 urte hauetan. Lan desente da, eta introspekzio gehiago, dagoela esango nukenik, introspekzio eta estrospekzio hitza existitzen bada, estrospekzio gehiago ere bai. Alegia, gehiago jodut, saiakeretan eta jodut pixka bat aztertzera euskal gizartea, zergatik dagoen horrela, dagoen bezala euskal gizartea, politikoki, soziologikoki, linguistikoki, kulturalki, psikologikoki, zergatik dagoen, zer gertatuen historian, hori horrela gertatzeko, orduan begirada bat gizarteari oso begirada kritikoa gaina, oso kritikoa, bat ez datorrena gizartean dauden alako korrente politiko batzuekin, alde bateko edo bestekoekin ez dator bat, eta horrek sortu dit alako bakardade politiko bat ere, momentu askotan ere testuak nire zutabeak direla eta bat. Batetik hori, eta gure historiaren ikerketa bat, eta hori sakontzen saiatu naiz, eta gero bestetik poesia liburuetan eta gehiago dago barne begirada bat. Barne begirada bat, baina ez ni neu nola nagoen, baizik eta bizitza nola ulertu liteke, baina maila metafisiko batean. Hor izango nuke, maila historiko batean Euskal Herriari begirada bat eman diot, saiakera horietan, eta gero poesiarekin, maila metafisiko batean, saiatu naiz, existentzia, bizitza hau
hemen pasatzen ditugun urte hauek, dauzkagun harremanak, dauzkagun ambizioak, dauzkagun ilusioak, dauzkagun frustrazioak, gure egoak, zer eginarazten digun, gure buruak nola kontrolatzen gaituen. Gauza guzti horiei buruz gogoeta egiten eta erantzun batzuk bilatzen, modu existentzial batean. Pixkan nik bi joera horiek landu ditudala uste dut, azken hamarkada hontan. Eta oso abentura polita izan da, oso viaje polita izan da, niretzako oso interesgarria. Ni niretzako naiz oso persona interesgarria. Eta hori ez da egolarra naizelako, eta ezinbesteko iruditzen zaidelako, mundu guztia izatea bere buruarentzat interesgarriena. Zeren, zu zeure buruarekin zaude beti, 24 ordu. Eta ni nago, nirekin 24 ordu. Beste persona batzukin egongo naiz, 2 ordu honekin, harekin 10 ordu, 24 ordu, baina nirekin nago beti. Zuk izan behar duzu, printzipioz, personak interesantena zuretzat. Eta gero, ireki, besteekiko, besteengana ireki. Eta, hori izan da bidea. Bota dituzu oso idei politak oso denbora gutxitan. Eta gainera hori, gizarteari buruz, kanpoko mundu horri buruz hitz egin duzula, barne mundua ere landu egin duzu. Dena dago lotuta eta... Eta nun aurkitu dezakegu maitatu zure egunak liburua? Maitatu zure egunak, liburu dendetan egongo dira. Gertatzen da baita ere, gero eta liburu denda gutxiago dagoela. Euskal Herrian ixten ari dira liburu dendak. Jatetxeak, tabernak, horiek irekitzen ari dira, inoiz ez da ixten taberna bat, baina liburu dendak ixten joan dira. Hurrengo artikulurako inoiz egiten zerrenda bat, liburu dendarik ez dagoen herrien zerrenda bat Euskal Herrian. Eta ateako dut zerrenda hori, eta zenbat milaka biztanle, 100.000 biztanle dauden liburu dendarik gabe. Ari naiz egiten zera. Eta kontraste hori dago, tabernak daude milaka edo milaka, liburu dendak oso gutxi. Eta horren gertatzen da, liburu atatera, liburu horren promozioa egin, eta gero, non aurkituko dugu, ez dago liburu dendarik. Hemen Iruñan, bai, noski, baina herri txikiagoa diren herri askotan eta askotan liburu dendak falta dira. Internetetik eskatzen mendu jendeak gero eta gehiago, gauza Amazonen bidez eta bar. Ez dakit, baina, printzipioz, liburua daude liburu dendetan. Eta jendeak, ardezala ohitura liburu dendetara, joateko tabernara joaten den bezala liburu denda batera joan. Ez dago ezer erosi beharrik. Joan, ikusi, liburu batzuek manoseatu nahi badu, eta gero ezer erosi gabe joan liteke, baina liburu denda batera sartu egin behar du, personak. Eta seguloko abentura da, aurkitu liteke, igual, bizitza aldatuko dizun liburu bat, liburu denda batean. Edo zure psikologia, edo gauza ikusteko modua, era bat aldatuko duen liburu bat aurki izakezu, eta liburu hori hor dago zai, liburu denda batean. Zure zai? Giza esperientziak, ez, azkenean? Jendeak ez du ohiturarik liburu denda batera sartzeko. Horrekin geldituko gara. Mila esker Pako etortzeagatik. Mila esker, pozik etorri, plazer bat izan da. Eta guretzat ere oso elkarrizketa polita. Agur ba. Gero arte. Bai, agur.